9:10 dira eta politikari buruz hitz egin beharra dugu ondorengo minutuetan. Denok, gogoan daukagu oraindikan politika orokorreko eztabaida eta irailak 27-28ko asteburuaren ostean bizi-bizi egon zirela adierazpenak. Orain agian esan dezakegu apur bat baretu dela euskal politikagintza. Badaude ere adierazpen batzuk hor bisigarriak direnak eta guri kazetarioi egun alaitzen digutenak. Baina giro honetan gaurkotasunaren azterketa egingo dugu Arnaldo Otegi, EH Bilduko idazkari nagusiarekin. Egunon. Egunon. Hasteko jakin nahi dugu, nolatan daude harremanak euskal gainontzeko alderdiekin zentzu orokor batean? Guretzat oso ohikoa da mundu guztiarekin eukitzea ariak eta guk beti esaten dugu historikoki beti mantendu izan ditugula bideak irekiak ez. Horrek ez du esan nahi akordiak erretza direnik, baina guk pentsatzen dugu eta guretzat ardura ariketa bada ere bai ez. Eta gu gainera ardura orain gehitua daukagu, 7 lurraldeak kontuan hartuta lehen indar politikoa gara bozketetan. Eta horrek, ardura gehitu bat emate dizu. Eta horrek exigitzen du, elkarrizketa ariak eta esparrua mundu guztiarekin eukitza. Ez bakarri politika gintzan, kultur gintzan, bai enpresa munduan. Zergatik, ardura hori guk sentitzen dugulako ardura gehitu bat bezala, ez? Nik esango nuke ondo daudela, baino, nere ustez askotan esaten dugu lan asko egin behar dela eta diskrezio mailakin egin behar dela eta eztabaidak publikoan egiten direnean komenigarria da nolabait ere bakoitzak ardurarekin aritzea zentzu horretan, ez? Eta nik uste dut herri honetan badaudela erronka nahikoak eta erronka berriak eta erronka zarrak eta hoiei aurre egin behar zaiola eta gero beti esaten dugu, hau herri txiki bada, ez ditu aukera guztiak edukiko eta aukera daudenean aprobetxatu behar ditu eta arduraz jokatu eta mankomunean ipini ditugun erronkak eta posible baldin bada gutxieneko programekin nolabaiteko gehiketa ariketak egiteaz. Horre alderdi egunean, Aitor Estebanek EH Bildurekin dauden ezberdintasun ezberdinak zerrendatu zituen, baina horren ostean esan zuen ere zerbaitetan akordioa egon daitekela, horre estatusa daukagu, ez dakit, jakin nahi dugu, nola ikusten duzun, Estebanek aipatu zuen akordio aukera hori? Egia da, esango nuke lehenik eta behin guretzat harrigarria izaten dela norbaitek ateratzen denean publikoan esan zinbat ezberdintasun dituen beste batzuekin ez. Noski ezberdintasuna ditugula, gu ezkerreko eta independentista gera eta beraiek orain zentrokoak omen dira, baina orain dela urte batzu sozialdemokrata bezala plantatzen zuten bere burua eta garai batean demokrata kristaua ziren. Orduan, batzuk ezberdintasunetan jartzen duten puntua eta guk mankomunean eukiditzazkegun agendeetan jartzen dugu puntua. Neretzat ezberdintasunik handiena hori da. Ezberdinak garela nabarmena da, hainbat bozketetan ikusi da. Bakoitzak alor sozialean eta ekonomikoan adibidez baditugu ero etxebizitzan, ero zaintzan, ero feminismoaren inguruan, ero palestinaren inguruan, edo proiektu nazionalen beraren inguruan eta beraren ezaugarritzean oso ezberdinak gera. Hori garbi dago, baina horrek ez du esan nahi, ezberdinak izanik ere, ez ditugula herri bezala hainbat gauza amankomunean adostu behar. Eta estatusarena da bat. Eta gu, berak egin zuen gonbidapen bat, uste dugu herri honek behar dula estatus bat, ez abertzalea garelako, zen eta herri honek abertzalea garelako ere bai. Zeren eta herri honek badituelako erronka handiak bere gainean erronka berriak datoz, eta zentzu horretan botere politiko gehiago behar dugu, burujabetza gehiago behar dugu, eta gure nazio izaera errespetatua behar dugu. Eta zentzu horretan, nik uste dut lan asko egin behar dela eta diskrezioz egin behar dela, eta gu horretan oso eroso gaude. Historikoki ere guk mantendu izan dugulako herri honek behar dituela urratsak eginez. Eta ezakit, diskrezioa aipatuzu, baina ze puntutan daude adostasun horiek eraikitzeko lanak? Zer jakin dezake? Zer jakin beharko luke herritar batek? Herritar batek jakin beharko lukena da, eta nik uste dut horretan bi gauza esango nituzke, ez bata da, egoerak ez direla, akordiak lortzea ez dela erretza, beste hiru famili politikoen artean egin behar direnean, baina ardurakin jokatu behar dugula, gehien bat ikusten dugulako lehen aipatu ditut hainbat erronka ditugula mai gaina, baina eske badago erronka bat nagusia strukturala eta mundu osoan gertatzen ari, eta da eskuin muturra aurrean eduki dezakegula
hemendik denbora batetara Espainiako gobernuan eta Estatu frantseseko gobernuan. Eta horrek gure herriarentzat ze suposatzen. Horrek oraindik ardura gehituari gehiketa gehiago jartzen dio. Eta horren aurrean adostasun batzuk egin behar dira. Adostasun horiek zeuki behar dute kontuan. Nik uste badagoela lehenengo oinarri bat mundu guztiak onartu behar duna. Eta da gu nazio bat garela. Eta nazio gisa errespetatuak izan behar garela. Eta hortik hasten da bide bat egiten. Hori ez bada respetatzen, euskararen inguruan ez bagera kapaz adostasunak planteatzen, eta peiok beste egunean 3 probintzietako parlamentuan esan zuen bezala, oso ongi hemen ezin dela jerarkizatu eskubideak, eta hemen euskarak badituela eta euskara hitz egiten dugunon baditugula eskubideak, eta nek ez lortuko dugu akorde bat, ez? Baina nik uste dut, nik jendari esango diona da lanean ari gara, eta uste dugu lana horrek fruituak eman dezakela. Eta ez baditu ematen, gu jendeari esango dugu, gure ustez zerraitik ez duen ematen. Ni konfiantza daukat eta ilusioarekin ari gera lanean norabait ere herri honi tresna berriak emateko dituen arronkei aurre egiteko ez. Horre, hain zuzen, euskararen lege proposamenak, EAJ eta EH Bildu legebiltzarrera mantzutenak, edota estatusaren inguruko ikuskerak, horre, eneko Anduezaren haserrea eragin dute, eneko Goiak ere ahobero deitu zion, zakite, eneko Anduezaren jarrera hauek zer dira? Itxurakeria politiko edo esan daiteke PSE oldartu daitekela? Nik uste dut PSEren kasuan badagola gauza bat, eta badago inertzia bat, eta inertzia hori gainera uste dut dela inertzia zahar bat. Hau da, PSEk euskararekiko mantendu izan duen jarrera batzutan, gure ustez oso arduragabea izan du da. Erabili duelako gure hizkuntza nazionala, nolabait ere lehia elektoralerako, ez? Orduan, orain beraie daude eztabaida batean esaten den, hemen lehenengo eskubide laboralak dira eta gero hizkuntza eskubideak, eta guk ez dugu hori konpartitzen. Eta gainera guk egin dugun proposamenean, esaten duguna da, hemen Galizian eta Valentzian eta Balearetan aplikatzen den legedia nahi dugu baita ere 3 probintzia hauetan, baita ere Nafarroan ere bai, bide batez, baina hemen prest gaude hitz egiteko, perfil soziolinguistikoak zonalde bakoitzan nolakoak diren, demora indizeak ere planteatzeko hainbat adin dutenen funtzionaren inguruan, hau da, gu oso irekia gaude horretan, orain, ez dena nolabait ere de recibo, esango nuke, esatea, 50 urte beranduago, oraindik eztabaida horiek mahai gainean egotea, ez? Euskal Herrian bizi gara, Euskal Herrian badago hizkuntza nazional bat, badira 2 ofizialak, eta errespetu guztia merezi dute, eta euskaldunak merezi dugu errespetu guztia, eta nahi dugunean harreman du administrazio publikoarekin eskubide guztia daukagu euskaraz egiteko, eta hori bermatu behar du administrazio publikoak, ez? Zergaitik uste dut askotan oso inertzia zarrean daudela. Uste dut pentsatzen dutelako, hemen egon daitekela jende bat, hori nolabait ere mehatxu bezala bizidula, ero lanpostu bat lortzeko euskara ikasi behar dula, eta gian pentsatzen dute hor bolsa elektoral bat dagola. Hori oso arriskutsua da, hori eskuin muturrak egiten duelako, toki askotan Espainiar Estaduan. Eta ez dut horrekin esaten alderdi sozialista hor dagoenik, baina nik uste dut gainditzeko egoera hau mundu guztiak onartu behar duela, beste garai batean gaudela, eta narratiba ere beste bat izan behar dela. Hemen eskubideetaz hitz egiten ari gara, eta ez baten besteen kontra jaurtitzen dituen eskubideetaz, baizik eta mundu guztiarentzat eskubide berdintasuna nahi dugu herri honetan, eta ni konbentzituta nago sekulako urratsa izango zela alderdi sozialista, PNV eta gure artean, euskararen inguruan benetazko konsenso eta akordio bat egotea. Eta zergaitik, horrek nolabait ere euskara bera ere jarriko lukelako beste zenoteko batean. Posible izango da, ez dakit, gu horretan gaude. Eta eneko Anduezaren tonuaz? Baina Ibartarra huk, ni algo Ibartarra nahi zenez, Ibartarra egon gizotze ditut, ez? Da, bere estiloa, ez? Hau da, beraiek erabaki dute eneko Anduez izatea idazkari orokorra, eta, berak badago gauza bat inor harritu behar ez duna, ez? Eta da, beraiek 12 parlamentario dituzte 75-etik, baina PNV bereta sustengatzen da. Baina ez bakarrik Gasteizen, hainbat eta hainbat tokitan. Toki batzutan PPren bozkarekin. Orduan,
horrek ematen dio, bueno, kakotxen arteko botere bat PNV-ren aurrean, ez? Eta nik uste dut erabiltzen dula. Hor, baita ere esan zuen, Pello Otxandianok berriki Radio Popularren, PSek estatus politikoaren akordioan egon behar duela. Hor, aipatzen zenun, gutxieneko eta aman komunekoak bilatu beharra direla, baina ez dakit, batzuetan nazio izaera eta nazio gisa errespetatuak izatea hori espero duzu edo uste duzu PSek onartuko lukeela estatusean? Afera da guretzat eta askotan aipatu izan dugu, ez? Hemen daukagun arazoa eta historikoki ukidugun arazoa izan du da bere garaian 78an eta orain, 50 urte betetzen ari dira gauza askotaz, ez? Txikita eta egita frapeko fusilamenduaz, Juan Carlos Erregaren etorreraz, gauza asko ospatzen kakotxen artean gaude 50 urte, ez? Eta hor, gure ustez, egun ditugun arazo desenteren iturria hor dago, transizio horretan, ez zen egon hausdura demokratikorik, eta beraz, hortik atera ziren bestea beste, harreman eredu batzuk, nun Euskal Herria zatitua izan du zen, bere ego Euskal Herria zatitua izan du zen, eta gu harremantzen gera estatuarekin autonomia bat bezala. Egia da, badaukagula, ezaugarritze propio bat foralitatearen inguruan, kontzertu ekonomikoarekin eta bar, baina esan dezagun harreman markoa supeditazio markoa dela, ez? Eta guk uste dugu nazio bat baldin bazera, harremandu behar zarela estatuarekin nazio bezala. Eta nazio bat estatu batekin nola harremantzen den hori da eztabaida bat. Eta hor harreman markoa ezberdina izan behar da. Noraino ezberdina, hori da eztabaidatu behar dena, baina gu uste dugu nazio gisara harremandu behar garela Espainiar estatuarekin, eta gero horrek exigitzen dula urrats kualitatibo bat harreman ereduan. Ez badago urrats kualitatiborik harreman ereduan, ero nazio izaeran, esan dezakegu nekez egongo dela akordioa, baina ni berriro dio, ni esperantzarekin ari naiz lanean, eta gu esperantzarekin ari garen lanean, eta uste dugu hor euskararekin bezala, bizi dugun marko historiko honetan, denak izan bargarela kostiente, zailtasun handiak daudela akordiorako, baina sekulako aukera historikoa daukagula, narratiba berri bat emateko herri honi, 2025an bizi gera. Ez 1970an. Eta orduan, herri hau heldua da, herri honek sekulako baliabidea ditu, ekonomikoa, kulturalak, intelektualak. Herri honek behar du beste urrats bat egin, beste taupada bat eman bere bizitza nazional eta sozialari, eta uste dugu horretarako aukera bat daukagula denok ardurarekin jokatzen badeu. Apur bat atzerare egite askatuko dizut, Gernikako estatutuan hartu zenean, bere garaian eztabaidetako bat ere izan zen, eta Nafarroarekin zer gertatzen da? Hor bazen ere, 4. xedapen gehigarria, ez dakit, 2025 urtean ere estatusaren inguruko lientzo zuri horretan ere eztabaidatu beharko litzateke zer gertatzen den Nafarroarekin? Nik uste dut alde batetik esan behar dugu lagun Nafarroa garaiak zer izango den Nafarroa garaian bizi eta lan egiten dutenek erabaki behar dute. Guk aspaldi esan genuen Nafarroak berak bazuela erabakitzeko almena. Beste Euskal Lurraldeekin zemotatako harremana naizun, ez? Eta nik esango nuke lurraldetasunaren inguruko eztabaida hori nahiko ongi definitua daukagula, eta zentzu horretan bere garaian esan genuen, Euskal Herria zatitua den herri bada, horrela jarraitzen du, 3 zatitan dago erdibitua, eta egiten gu Euskal Herri batu baten aldeko apustu egiten dugu, baina hori izan behar da prozesu guztiz demokratikoa, atxikimendu librez egiten den proiektu nazional eta herritarra, eta uste dugu estatusari buruz egiten dugunean ere, Nafarroan ere horretaz mintzatu behar dela. Hau da, amejoramenduaren inguruan eta bere estatus politiko, bere estatus politikoaren inguruan. Baina nik bai uste dut garbi egon behar dela, gure 3 probintzietako estatus berri horretan, argi geldituko dela guretzat Euskal Herria zer den, eta nolabait ere gure arteko harremana libreki erabakitzeko guk eskubide eduki behar dugula. Beti ere, kontuan hartuz, nafartarrek erabakitzen dutena, 3 probintzietako biztanle erabakitzen dutena, eta garai batean ere, konkretuan,
helduko den garai batean ere, Lapurdi Basen Nafarroa Siberoko euskaldunak erabakiko dutena. Alatare guk Euskal Herria bildu bezala garbi daukagu, Euskal Herria nazio badela 7 lurraldez osatua, baduen hizkuntza bat, hizkuntza nazionala dela, erabakitzeko eskubidea duena, eta nolabait ere Euskal Herri euskaldun independentista ezkerrekoa eta feminista egiteko dela gure proiektua, ez? Beti ere berriro diot, hau sedukzioaren bidez egin behar da, sedukzio demokratikoaren bidez. Ez dago bide xurrik, bide honetan, pazientzia estrategikoa behar da, eta konbentzimendu eta konfiantza oso eduki behar du gauza batean. Emango ditugu urratsak, txikiak, handiak, ertainekoak, eta importantea da bidean ez galtzea. Gu iparra nun daukagun garbi ikustea eta pazientzia historikoarekin ibiltzea. Bestelako zertzela da bat ere, eztabaida honetan, izan zen ere, EAJaren baitan horre aldaketa izan zela, Aitor Esteban etorri zen, Andoni Ortuzar joan zen, Andoni Ortuzar gainera joan zen, PricewaterhouseCooperseko kanpo aholkulari izatera, ez dakit, zer iruditzen zaizu beren enplegu berria? Bueno, ez dakit, nik harreman ona egin nuen azkenean Andonirekin, eta ez dut ere termino pertsonaletan aritu, baina termino politikoetan ez da kasu bakarra, ez? Batek errepasoa egiten baldin badu, ikusten du Urkulluren gobernuan ibilitako hainbat jende, hainbat tokitan dagola, ez? Horregatik, Aitor Estebanek ez du egin behar gehiegizko esfortzua eta alegina esateko ezberdina garela. Jendeak ikusten du oso ezberdina garela, ez? Porque batzu bukatzen dugu beste toki batzuetan, eta horrek nolabait ere ez du merezi alegin berezi bat egitea, ez? Nik uste dut, kasu pertsonal horretatik aterata eta PNVk egiten dituen gauza hauetik, niri zek eskatzen hau. Bueno, alde batetik, guk ez dugu konpartitzen nolabait ere politika gintza eta aginte publikoan ibilitakoek handik denbora gutxitara, eta ikusi dugu gainera nola ematen diren baimenak parlamentuan. Batzuk por silencio administratibo. Halako enpresa pribatuetan egotea eta gainera harremana auki duten administrazio publikoarekin. Guste dugu beste etika baten aldekoak eta beste etika bat behar dela euskal politika gintzan. Bestea beste zergaitik. Horrek aldendu egiten duelako jendea politikatik. Eta aldendu egiten du jendea afera publikoetatik. Eta horrek ekartzen duna, eta ikusten ari garena da, horrek oldarraldi osoa reakzionario bat martxan jartzeko gasolina ematen dula. Niretzat hori da kezkagarriena. Ez da bakarrik guk ez genukela alakorik egingo, eta hori nahikoa agerian dago. Baizik eta alakoek zenbotatako ondorioak ekartzen dituzte, nolabait ere jendearen perzepzioetan, ez? Bestalde, bestelako kontuetan, berriki Kongresuko eta Senatuko EH Bilduren hautetxiekin izan zinen, zeintzuk izango dira Madrilgo lan lerro nagusi eta helburuak? Alde batetik guk egin dugu erronda bat, hainbat alderdiekin, ezkerreko alderdiekin, azkenengo asteetan, ez? Guk zer egin dugu erronda horretan? Lehenengo eta behin esan gu zer geran eta nor geran, ez? Eta guk argi plantatu dugu, indar independentista da garela, MLN bat ere izan garela, eta zentzu horretan gurea Madriden dela, taktikoki egiten den apustu bat, ez? Taktikoki, ez dut esaten taktikoki termino despektiboetan, baizik eta uste dugu, gu badaukagularean lan bat, eta importantea dena, bestea beste eskuin muturra gelditzeko, eta Euskal Herriarentzat bai nazio mailan eta bai alor sozialean urratsak egiteko, ez? Momentu honetan gu oso kontziente gera, askotan aipatu izan duguna ez dela lortu, eta da, gu beti esan dugu, ez dakala zentzurik hitz egitea investidura bloke batetaz ez badago minimoen programa bat, eta hori faltan bota dugu beti, eta gu lana egin dugu horretarako. Egungo egoeran, jendeari esan dioguna da, hemen aukera ezberdinak egon daitezke, eta gainera gehienak ez daude gure esku. Hemen badago ustezko korrupzio kasu batzuk, ez dakigu hoiek noraino helduko diran, eta beraz horrek norabait ere legislaturan bi fase kokatzen ditu, ez? Lehenengoa da, orain arte pegamentoa zen besteak txarragoa dira, eta nabarmen txarragoa dira, baina horrekin bakarrik ez du funtzionatuko. Hemen behar dena da egitasmo bat, eta horrek ere aukera bat ematen du aprobetxatu nahi balin bada. Eta egitasmoa zer da?
Egitasmoa da ulertzea Espainia estatu plurinazional badela, egitasmoa da demokratizatzea Espainiako estatu aparatuak posible baldin bada, eta egitasmoa da aurregitea termino sozial eta ekonomikoetan erreakzioari programa sozial eta ekonomiko alik eta aurreratuenarekin, eta alik eta esaten dut, beste bloke horretan Junts eta PNV ere badaudelako, eta zentzu horretan, segurazki, zaitasun handiagoa daude alor sozialean, alor nazionalean baino, ez? Eta hori da egingo dugun lana, eta lanean jarraitzen dugu, eta guk uste dugu oso importantea dela guretzat Madriden egiten den lana, baina aldi berean ere beti gogoratzen dugu guk autozentratua izan nahi duen prozeso bate, osea, Euskal Herriaren arazoak ez dira konponduko Madriden, egia da Madriden gauzak aldatuz, eta norabide honean aldatzen baldin badira, hobeto jungo zaigula, baina dagoen espektatiba da, momentu konkretu batean, PP Vox gobernu bat egotorri daitekela, horrek esan nahi duen guztiarekin, eta lehendakariak 3 probintzietako lehendakariak esaten duenean hemen garai gogorrak eta ilunak etorri daitezke, faltatu zitzaien esatean horren eskutik. Hori da PPren eskutik etorriko dira, eta hori esaten denean halako herri batean, Euskal Herria bezalako herri batean, jendeak memoria historikoa du, eta badaki zertaz hitz egiten ari garan, gero garaian garaiko intensidadearekin, bai. Baina hori horrela baldin bada, politikagintzak estepzio horrekin ere jokatu behar du. Eta kontuan hartu behar du, hori horrela baldin bada, denek egin beharko ditugula gauzak politikagintza konbentzionaletik aratago eta konpromiso handiagorekin, ez? Eta horretaz mintzatu izan ginen, nola baitere egunerokotasuna jaten duen aktualidade horretatik pixka fokoa aurrerago jarriz, ez? Baita ere ez dakit ikasturte hasieran edo udan okerrez banago aipatu zen Pedro Sánchezen exekutiboak 2026 urteko aurrekontuak ateratzeko asmoa bazuela, ez dakit horretarako etxeko lanak ere abian daude? Abian daude, beraiek konprometitu dira aurrekontuat aurkezten, ez? Gu hori ongo gera, eta gu beti bezala, ardura berezi horrekin jokatuko dugu. Osea, guk ez dakago inongo interesik alako gobernu bat pikutara bidaltzeko. Uste dugulako, besteak beste Euskal Herritarrek 4 herrialdetan, argi utzi zutela hauteskunde orokorretan, PSOE bozkatu, EH Bildu bozkatu, PNV bozkatu, gero bozkatu, Sumar bozkatu, ez zutela nahi fascistarik Espainiako gobernuan. Zer eta guk Espainiatik alde egiten ez dugun bitartean, horrek badu ondoria gure emakumeentza, gure langileentzat, gure entitate nazionalentzat, eta esango nuke gure alderdi batzurentzat ere bai. Orduan, afera da, aurrekontuak aurkeztuko direla, eta ze gertatzen da, guk askotan aipatu izan duguna, ez badago bloke bat gutxieneko programa batekin, beti inposatzen da logika partidista bat. Eta logika partidista, halako egoera historiko batean logika partidistarik ez du zentzurik. Zen eta preserbatu behar den helburu nagusia da, hitz egiten ari da fascista eta orduan esaten duguna da horren aurrean, egia da ez duela hori bakarrik balio aurrera egiteko, baina hori da lehenengo urratsa. Hau da, hauek ez dira heldu behar. Bigarren urratsa zein da, eta guk argi plantatu dugu, herri bezala jokatzea, eta horren aurrean programa demokratiko nazional eta herritar bat martxan hartzea. Gu jungo gera negoziatzera aurrekontua, guk aurrekontuak nahi ditugu, eta aurrekontu horietan nahi ditugu Euskal Herritarrentzat onurak egotea termino nazionaletan eta termino sozialetan, eta horretan gabiz. Eta Espainiar estatuko aurrekontuetatik harago Euskal Lurralde eta administrazioetako aurrekontuak ere martxan dira? Bai, eztabaida martxan dira, gutxienez hasi dira, oraindik ez dira hasi ofizialki, eta guk hemen ezberdintzen dugu, Euskal Herriari dagokionez, badago dinamika bat Nafarroa garaian, uste dugu aprobetxatu behar dela ambizioarekin jokatzeko momentu honetan, eta gero 3 probintzietara etorrita, 3 lurraldetara etorrita, nik gogoratu nahi dut pasaren urtean egindako proposamena. Gure proposamena ere uste dugu oso zentzuzkoa dela. Eta da, aldatu dira arazoak pasaren urtetik ona? Ez. Eta gu pasaren urtean esaten genuena izan zen, hemen arazo batzu daude, lehentasunez arazoi aurre egin behar zaio, guretzat ez daka logika hundirik, lehenengo bote batean, bederen,
hitz egitea aldundiz aldundi, lau aurrekontu buruz, baizik eta egin behar dena da, zenbat diru dagon kajan, aman komunean, bai? Eta diru horietatik zer eta non inbertitu behar da. Hori da gure logika politikoa. Eta horretan, egin genuen proposamen bat, lau aurrekontu horiek aman komunean eztabaidatzeko, bai? Eta urten berriro ere aprobetxatuko dut hemen nagola gonbidapen bat egiteko, bai Alderdi Sozialistari eta bai Euskal Alderdi Jeltzaleari. Gure ustez, gonbidapena da logika horretan esertzea, eztabaidatzera lau aurrekontu hauen inguruan. Berriro diot, zertarako ikusteko zenbat diru daukagun eta nun inbertitu behar dan. Eta logikoki guk prestutasun osoa daukagu bloke horretan eta termino kolektibo horretan diru guzti hori mahai gainean jarri eta inbertsioa nun egin behar diren adosteko. Eta hori da egiten eta luzatzen diren proposamena. Eta proposamen orokor horrek izan du feedbackik edo egonda elkarrizketarik horren bueltan? Edo? Momentuz ez, baina espero dugu nolabait ere horrek erantzun bat edukitzea. Ez dugu eduki halako horik, baina bai uste dugu, pasaden urtean despejatu zela erabatetara, eta bai uste dugu momentu honetan egon daitezkela aukerak gauzak bestera bat egiteko. Ez dut esaten onartuko dutenik, baina esaten duana da, guk gonbidape bat luzatu dugu, esan dezakegu, gonbidapena mahai gainean dagola, bideak badaudela irekiak, eta orduan, guk berriro ere gonbidapena luzatu nahi dugu, esateko, posible da herri honetan hiruren artean egitea eztabaida bat lau aurrekontua kontuan hartuta, eta, ikusiko dugu, lanean jarraituko dugu. Azkenikan ere jakineko nuke, nola ikusten duzun estatu frantsesak bizi duen egoera, horre aipatzen da, disoluzioa, Macronen dimisioa, bestelako gobernu bat, eta bereziki honek ere Euskal Herrian duen eragina ere bada, zer gertatuko ote den Pello Duforen ordezkaritzarekin? Nik uste dut, dena ematen du aditzera hauteskundeak egongo direla, bai? Eta, mundu guztia badator pentsatzerakoan agian hauteskundoien ondori izan daitekela front nazionalak irabaztea, orain ez dakit nola ditzen diren. Baina eskuin motorrak irabaztea. Horrek esan nahi duen guztiarekin, bai? Eta uste dut, ja ez dela fenomeno bat toki batean garatzen ari dena, baizik eta bloke reakzionarioaren igoera da oso orokorra eta da mundu mailakoa. Horrek esan nahi duen guztiarekin. Eta nik uste dut hori horrela baldin bada, ezkerrari tokatzen zaiola lehenik eta behin jendeari esatea horrek ze suposatzen duen. Ez dut uste alegin berezi egin behar dela Euskal Herrian jendeari azaltzeko horrek zer esan nahi duen. Ez hemengo emakumei, ez langilei, ez herritarrei, ez euskaltzalei, eta bar, ez? Eta horrek ze motatako erantzuna behar du. Eta gu horretan oso garbi daukagu. Erantzuna izan behar da herri gisa eta programa nazional eta herrikoi batekin. Eta, gu bere garaian adibidez hauteskundei buruz hitz egiterakoan luzatu genuen proposamen bat. Beste gunean erantzun, ez dakit, alderdigun batean erantzun zuten paripe bezala definituz, guk ez ditugu paripeak planteatzen, guk gauza oso simple bat esaten dugu. Herri hau zatitu zuten Euskal Herrian bi komunitatetan. Baina estadua behartuta dago hauteskunde batzuetan urna jartzera lau herrialdetan, eta beraz gainditu egiten dugu lurralde zatiketa. Hor, aukera bat daukagu. Zein da aukera? Espainiar hauteskundeak Euskal hauteskunde nazionalak bilakatzeko. Europar hauteskundetan garbi 7 lurraldetan eta Espainiar hauteskundetan 4 herrialdetan. Uste dugu horrek aukera bat ematen digula. Zertarako bloke amankomun bat planteatzeko minimoen programa batekin. Eta gero bakoitzak egingo du bere talde parlamentaria eta energetiken inguruko eztabaida dagoenean zergen inguruan ezberdin bozkatuko dugu. Fijo. Baina zertan bozkatuko dugu alde? Programa minimo baten aurrean. Eta bukatzeko esango nuke, zein da honen balioa ere bai? Hauteskundeak konbokatzen baldin badira, berriro diot, urnak egongo dira 4 herrialdetan. Zatiketa gaindituko dugu. Espainiar hauteskunde batzuk Euskal Borondate Demokratiko Nazionala adierazteko
tresna bat izan daitezke, gainera beraia jartzen dute, legalak dira, ez dago arazorik horretan, ditugu gauza rarorik egin behar. Orduan, estenatoki izan daiteke bat, gobernu aurrerakoia berriz ere instalatzen da, bale. Ero bi, eskuin muturra dago. Horren aurrean ze jartzen dugu, gu esatugu, herri bat, 1 milioi bat bozka. Jartzen dugu, aurrera egiteko, ero eskuin muturrare aurre egiteko. Bestela ze jarriko diogu, 7 alderdi politiko bakoitza bere ordezkaritzarekin. Gu gainera gauzat esaten dugu, gu oso ondo aterako gera alderdi bezala hauteskunde horietatik. Badakigu, baina guk ez dugu horretara jokatu nahi, esaten duguna da, jarriko digu herri bat, estatuaren aurrean, esateko zer geran, nor geran, nola konsideratzen geran, zer respeto merezi dugun, eta gero bakoitzak egunerokotasun parlamentarian egingo du, pentsatzen duena bere programa politikotik, baina programa politikotik aparte, herri bezala sekulako aukera daukagu. Guzti hauekin adizanera, Arnaldo Otegi, Euskal Herria Bilduko idazkari nagusia, eskerrik asko gurean izategatik. Zuei, mila esker.